Ekuazioak iaz emandako gai bat da. Eta bideotxo honetan iazkoaren errepasotxo bat egitea da nire helburua. Ekuazio bat bi adierazpen algebraikoen arteko berdintza bat da. Hau da, hemen ikusten dugu, lehenengo atalean, berdintzaren eskumako atalean, 3x gehi bat adierazpena, berdintza bat, eta eskuman bigarren atala, bederatzi x, bai? Eta monomio bakoitzari gaia deitzen genion. Vale. Ekuazioaren maila, atalak osatzen dituzten monomioen mailarik handiena da. Kontuz, ekuazioa laburtuta gero, bai? Eragin eta gero. Vale. Ezezagunak ekuazioan ageri diren letrak dira. Goiko adibidean, x izango litzateke. Soluzioak berdintza bete dadin, letrek hartu beharko dituzten balioak dira. Goiko adibideko soluzioa x berdin bi litzateke. Hau da, x dagoen lekuan bi jartzen badugu, lehenengo atala eta bigarren atalak emaitza berdina eduki beharko lukete. Berdintza bete beharko lukete alegia. Biratu. X berdin bi. 3 bider bi, 6 gehi bat, lehenengo atalean, 7. Eta bigarren atalean, x dago lekuan bi jarrita, bederatzi ken bi, 7. Bai? Beraz, bi litzateke berdintza betetzeko xen balioa. Gero ikusiko dugu nola ebasten den, bale? Nola kalkulatzen dugun xen balioa. Ekuazio baliokideak, bi ekuazio baliokideak dira, ez ezagun berdinak eta soluzio berberak baldin bat dituzte. Bale, hauze, bergogoratuta, ikusiko dugu orain lehenengo mailako ekuazio errazak ebasteko prozedura. Nola ebasten ziren lehenengo mailako ekuazio errazak, bai? Orduan, ekuazio osoaren mailarik altuena bat denean. Orduan, demagun ekuazio hau daukagula, bai? Bale, lehenbizi, ekuazioak parentesirik edukiz gero, ekuazioa eragingo dugu parentesiak kendu arte. Bale, kasu honetan, bai, badaukagu hemen parentesi bat, eta lehenengo atalean eta bigarren atalean beste bat. Orduan, lehenengo parentesi hau kentzeko, minus bi, biderkatzen ari dio bi x-i, eta kenbiri, bai, parentesi osoari. Biderketa hori eginda, parentesia desagertuko litzateke. Orduan, minus lau x hor geratuko litzateke, eta orain, minus bi bider bi x, eta minus bi bider minus bi. Hau da, minus bi bider bi x, minus lau x. Eta minus bi bider minus bi, plus lau. Bestaldean, berdin 8, eta minus bat dagoenez parentesi osoaren aurrean, barruko gai bakoitza, bai, ikurra saldatu behar dugu. Zen minusak eragiten dio parentesi osoari, beraz geratuko litzaiguke minus 6, eta plus 2x beharrean, minus 2x. Bale, behin parentesiak kenduta, x duten monomioak ekuazioaren atal batera pasako ditugu, ikurra aldatuz, eta x ez dutenak beste atalera. Hau da, x dutenak utziko ditut hemen berdintzaren eskerreko atalean. Beraz, minus lau x, ken lau x hemen geratzen dira, eta ez dago hemen x gehiago, baina bestaldeko minus 2x pasatuko dut berdintzaren lehenengo atalera, beraz ikurra aldatu beharko diot, plus 2x. Vale, eta beste atalean, ez dago x gehiago, beste atalean zenbakiak utziko ditut. X-ik ez daukatenak. Kasu honetan, 8ken x hortze geratuko lirateke, 8ken 6 barkatu hortze geratuko lirateke, eta plus lau hau eskumako atalera pasatzerakoan, minus lau bezala pasatuko litzateke. Orain, atzekoak diren monomioak batuko ditugu, hau da, eragingo ditut x daukatenak, alde batetik, eta gero zenbakiak beste aldetik. Orduan, minus lau, ken lau, minus 8 gehi bi, minus 6 x izango litzateke atal honetan. Eta beste atalean, 8 ken 6, bi ken lau, minus bi. Beraz, berdin minus bi. Behin, horrela edukita, oraindik x askatzeko, minus 6 hau, bai, beste aldera pasatu behar dut. Orduan, x-ari biderkatzen dion zenbakia beste aldera pasatuko dugu, zatitzen x askatzeko, bai, kontrako eragiketa egiten pasatzen delako atal batetik bestela elementuak. Orduan, minus 6 hau biderkatzen dagoena x-i beste atalera, zatitzen pasatuko dut, beraz geratuko zait, x dela, minus 2, zati minus 6. Eta, behin x ebatzita, beti emaitza simplifikatuko dugu. Kasu honetan, minus 2 simplifikatuta minus zati minus positibo aterako zaigu, eta goian eta behan zati bi eginda, x berdin bat zati 3 edo herena litzateke.
Bale, hauzi izango litzateke ekuazio errazak ebasteko prozedura. Bale, lehenengo mailako ekuazioak izendatzaileekin ebasteko prozedura bergogoratuko dugu. Hemen ikusten dugun ekuazio honetan, bai, ikusten dugun moduan izendatzaileak agertzen zaizkigu, bai? Bale, orduan, lehenengo pauso berdinak egingo ditugu, baina pauso hauei gehituko diogu hemen laukitxo marroian adieraziko dugun hau. Izendatzailerik balego, izendatzaile komunera laburtu ostean izendatzaileak kenduko ditugu. Bale, orduan, lehenengo, ekuazioan parentesik edukiz gero, ekuazioa ere egingo dugu parentesiak kendu arte. Kasu honetan ez dago parentesik. Baina, izendatzailerik balego, izendatzaile komunera laburtu ostean izendatzaileak kenduko ditugu. Hau da, izendatzaile komuna topatu behar dugu ekuazioaren gai guztietan. Kasu honetan, 6, 3 eta 4 izendatzaile komuna 12 da, bai? Beraien multiplo komun txikiena, bai? 12. Orduan, gai guztiei 12 izendatzailean jarrita, 12 zati 6, 2 bider 5x, 10x, ken, kasu honetan, behan, ez daukaten ezer bat edukiko balu bezala, 12 zati bat, 12 bider bat, 12, urrengoan 12 zati 3, lau bider x, lau x, eta azkenengoan 12 zati lau 3, 3 bider 3, bederatzi. Bale, behin, ekuazio osoan izendatzaile berdina jarrita bi aldeetan, kendu ditzazkegu, bai, ekuazioa ez delako aldatzen. Beraz, goiko zatia bakarrik geratuko litzaiguke 10x, ken 12, berdin 4x, ken bederatzi. Eta hau, lehengo moduan ebatziko dugu. Orduan orain, 3. pausoa, x daukaten gai guztiak lehenengo atalera ekarriko ditut. Beraz, 10x, 4x hau ekarrita, ken 4x, eta bestaldean daukat minus bederatzi, eta minus 12 hau pasatzerakoan, gehi 12. Behin, letra daukatenak alde batean, da zenbakia bestean edukita, entzeko diren monomioak eragiten ditut, 10x, ken 4x, 6x, eta bestaldean minus bederatzi, gehi 12, 3. Eta orain, x askatzeko, 6 hau biderkatzen dagoena bestaldera pasatu behar dut, eta kontrako eragiketa egiten pasatzen denez, 3 zati 6 geratuko litzaidake. Eta, beti bezala, azkenengo pausoa da, emaitza simplifikatu badaiteke, simplifikatzea. Eta, kasu honetan ere, simplifikatu daiteke goian eta behan zati 3 eginda, beraz, geratuko litzaiguke goian 3 zati 3 bat, eta 6 zati 3 bi. Bale? Hau izango litzateke, emaitza. Bale. Hau ikusita, badaude soluzio bereziak. Bai, gertatu daiteke, soluzio bereziak ateratzean ekuazioa ebazten dugunean. Bata izan daiteke, ekuazioak soluziorik ez edukitzea, eta beste egoera bat izan daiteke infinitu soluzio edukitzea ekuazioak. Orduan, guazen ikustea, soluziorik ez duen adibide bat. Kasu honetan, hau ebazten dugunean, diratu zer gertatzen zaigun. Bale, x daukaten gaiak, eskerrera ekarriko ditut. Hemen 3x, ken 3x geratuko zait, eta bestaldean neukan 5, eta minus 2 ekartzen duenean, plus 2. Eragiten dut alde honetakoa. 3x, ken 3x, 0. 0x. Eta bestaldean, 5 gehi 2, 7. Orduan, 0 bidere 2 zenbaki, 0 da. Eta bestaldekoa, 7. Hau ez da logikoa, 0 berdin 7. Olako emaitza bat ilogikoa lortzen dugunean, honek esan nahi du ekuazioak ez daukala soluziorik. Ez dago x-ek hartu dezaken balorerik betetzeko ekuazioaren atal hau eta atal honek emaitza berdina izatea. Orduan, emaitza ilogiko bat ateratzen zaigunean, ekuazioak ez dauka soluziorik. Eta orain, infinitu soluzioko egoera bat. Demagoen ekuazioa daukagula, bai? Orduan, x-a daukaten gaiak, eskerrera ekarriko ditut, beraz hemen daukat 2x, eta beste 2x hau etortzerakoan minus 2x bezala etorriko litzateke, bestaldean dauzkat minus 2 ken bat hortze geratzen direla, eta minus 3 hau ekartzerakoan plus 3 moduan pasatzen da, 2x ken 2x kasu honetan 0x, eta minus 2 ken bat minus 3 gehi 3, 0, orduan 0 bidere 2 zenbaki 0, 0 berdin 0. Hau, berez, egia da. Baina ez dugu x-en baliorik ateratzerik, desagertu zaigulako x-a. Egoera hau sortzen zaigunean, honek esan nahi du ekuazioak infinito soluzio izango lituzkela. Zergaitik biratu. X adibidez bat denean, zer gertatzen da. 2 bider bat, 2 ken 3, minus bat alde honetan.
Bale, eta x bat denean hemen, bi bider bat, bi ken bi, 0 ken bat, minus bat. Ere, betetzen da, bai? Beste balio bat formatuko dugu, x bi denean adibidez. X bi denean, bi bider bi, lau ken iru, bat. Eta hemen x bi denean, hemen bat atrazegu. Hemen x bi denean, bi bider bi, lau ken bi, bi ken bat, bat ere bai. Betetzen da, bai? Infinito soluzio. Eukiko lituzke ekuazionek. Bale, hori ikusita, hori, edo batzutan soluzioa aterako dugu, edo gertatu daiteke, ekuazioak ez izatea soluziorik, edo infinito soluzio edukitzea. Bai, emaitza hauen arabera.